Beste egun bat ofizinan. Ara, ez da gara. Maskori gaur bintzat ostirala da. Portatilea. Hora, xe. Da, ireki. Bueno. Beti pentsatu izanet, horren gaur egun bat egon, nadela, txino bat du, enanito bat du, zeu ze, nanean. A ver, ba. La seña. Eta listo, piztu. Pelota! Gehiago, kostatzen zari inizia ez da. Ostia, nizitza baizkia da. Nago! Esnatu! Esnatu! No! Gota! Kerro gabintzaz! Eurro! Ai, ama! Zuzin ez duela? Zumatera bintzen du. Gleno. Ah, da, iba. Qué pesado, Bai. Zu jai ematen sekula. Bueno, badiru ya la pisten. Ajeta beatu Ube bikoitza! Ube bikoitza! Ube bikoitza! Ube bikoitza! Ube bikoitza!
bikoitza. Puntu! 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 Kutxanet! Kutxanet! Puntu! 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 Consulta de saldo. Vale,
Boing! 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 Vale.